Bueno, gizartean pilpilian dagoen gai bat izaki eta landa eremuan bere pisua duena, landa garapen elkartetik funtsezko ikusten dugu horrelako prozesu batean parte izatea, eta gonbitea jaso genuenetik onartu genuen, eta landa eremuko ikuspuntua barneratzea ere da gure xede nagusiena. Beste gauzen artean, gai holistiko bat izan da, non gu ere eragile produktibo bezala parte daukagun gizarteak duen energia menpekotasuna kontutan izan da, eta lanketari begira kasuistikaren barnean aukeraetako bat izan litekeen energia berriztagarriak landa eremuan instalatzearena, ezinbesteko zat ikusten genuen gure ekarpen txiki hori egitea. Argitzen prozesuari Debagaraia landa garapen elkarteak babesa ematearen arrazoi nagusia da metodologiarekin gure partekatza erabatekoa dela. Herritarrei bideratzen zaie prozesu honetan nolabait erabakitzeko gaitasuna ematea, eta guk ere hortan sinisten dugu, eta gure erabakia hortik joan da prozesuaren parte izateko.